Resurrección Maria Azpe idazle gazteen literatur sariak gaztei idazten hasteko eta hasi berri direla euren idazlanak zabaltzeko helburuarekin egiten dira. Urtero hainbat gaztek parte hartzen dute, idazteko zaletasunari bidea emanez. Hau mintegi bat da, etorkizuneko idazleak hemen daude. Izan ere, bide honetatik jarraituz gero, luma onak izan daitezkeen idazle gai ederrak daude gure artean gaur.